Emilio eta posten gara horlako jokalariek olako sariak izatea. Bai, nik uste dut bere bidean gauza asko pasatu dituela, ez lehen komentatu duzun bezala, ez dela izaten danak lehenengo maila iristen askarra, baizik eta bere denbora behar izaten dutelako, ez da berak garbi erakutsi du. Ez du atzera egin, iruditzen zaite askotan aur gelditzen zea, erdibidean gelditzen zeanean ematen du ja nik futbolean egin deten beharrekoa eta ez garbi erakusten du, ez zuk jarraitze bali mazu gogoakin, jarraitze bali mazu ilusioakin, lortzen dira gauza eta kasu honetan lortu du ez lehenengo bailan jokatzea, eta gainea goain selezioakin bere lehenengo golaita duteko. Debuta Unai Elgezabalek eta gola aurrenekoa Inigo ikusi du, Iago Barrasateren Irribarrea. Eta ez da gutxiagorako, partida bikain hasi delako, eta partida horretik Jagobarekin egoteko aukera ere izan dugu, eta galdetu dugu, Jagoba gogotsu eta berak esan dugu, bai, ikaragarrizko gogoa zuela gorko partidarako, ez soilik aldarrikapenetarako eta Palestinar herriari babes hori eskintzeko, baizik eta futbolean ere ondo jokatu, eta neurketa alik eta profesionaltasun maila handienarekin jokatzeko. Banan gaur Jagobak partida lasaiago izango du Marcelo Liesarekin gertatu zenaren ondoren. Bai, lasaiago izango da dena, ez, beste partidua da baita ere, eta iruditzen zait, gauzak errezago izango dira. Álvaro Núñezek baloia atzera, Igor Zubeldia kapitain lanetan, Aritze Luzkonen lekuko hartuta, Aritzek ezin izan du jokatu, azken unean deialdian zen, zelai erdian baloia Euskal Selekzioak, pasea sakon, bidea ondo itxi dute, Palestinako atzelariek, baina orain ezkerretik, Ike Arjunena egina, jokozkanpo banderatxo jaso du Marrazainak, eta hortxe Palestinako hautatzailea Ehab Abu Jazar, duela urte bete iritsi zen kargura, eta esan behar, bide luze honetan, Palestinako selekzioaren aro garaikidean edo moderno honetan, erabakigarriak izan dire Hego Amerikako entrenatzailean 1986an onuren enkarguz Ricardo Carugati Argentinarra Palestinara itxi zen anetzen ezer eta selekzio bat eraiki behar izan zuen utzetik hasita Gaza eta Zizjordaniako jokalariek ezin zuten batean lan egin, astean 3 Gazako jokalariak entrenatzen zituen beste 3 Zizjordaniakoak eta partida jokatzen zutenean etxekoak kanpoan, Israelek jarritako eragozpenak medio eta Ricardo Carugatiren ondoren Nikola Haka Palestinan jaiotako entrenatzailea baina gurasoak Txilera joan ziren, han hasi zen eta bere izan zen Palestinan jaiotako aurreneko entrenatzaile profesionala selekzioa zuzentzen, baina Txiletarra eta partidan zehar aipatuko dugu Palestinak Hego Amerikarekin duen lotura estua. Diasporatik jokalariak eramaten hasi ziren eta gaurko taldean ere atzerrian jaiotako jatorri palestinarreko gizasemeak ari dira. Baloia Euskal Selekzioa du zelai erdian, Aurelizarrek oko ezkeraldera zabalduk haien erdiraketa haienek egin du etxaurikoak eta joanan zenbat korner jarraian Yasser Hamed erkuitu du baloia. Azkenean nagusitasun handia da, ez momentu honetan akas gutxi egiten ari da Euskal Selekzioa, errez iristen ari da eta ondo jokatzen, Ike Barzak atera du kornerra, arrisku bizia beste behin, eta orain ondo goitik Rami Hamada patxada eman nahi dio taldeari, erasoan ez du ikusi doainik Palestinako futbol taldea. Eta Nasari aurretik entrenatzaileak aipatu dituzu, bai Palestinako eta aurretik Mikel Abakai buruz aritu gara, eta berak azpimarratu du baita astean zehar, ez dela zaila, zerrenda hori osatzea Euskal Selekzioaren zerrenda osatzea batez ere lehen mailan, gaur egun partida asko dituztelako, eta azpimarratu nahi izan du, bai lehen mailako kluben eta jokalarien, jokalariek neurketa honetan egoteko zuten gogo hori eta eskertuta baita azaldu da, kasua esaterako Unai Elgezabalena Levanten ari dela, beste hainbat ere jokatzen ari dira, baina hori azpimarratu nahi izan zuen Mikel Abakai. 3 hutsune aipatu ditugu, tartean Borja Sainz,
zeresana ematen ari da Porton, Millwallen ibileta gero Ingalaterran, ark ere gogo handia zuen hemen izateko, beste lehioakoa da, Yasser Hamed bezala, eta polita zateken biak, hemen elkarrean berdegunean, elkarrekin ikustea. Ezin izan da, eta hortik aldaketak etorri dira, Urko Izeta deitu zuen azken orduan, Iago Barrasatek, Pablo Ibañez ere, deialdian sartu zen Erne, eskuinetik erbirak eta Álvaro Núñezek, Eugen ari den futbolariaren saiakera, antzua izan da, Álvaro Núñez, ben nahi Elezabari buruz izan dakoaren antzekoa, Lezaman hasi zen, bigarren mailako garaian, izan ginen, bere partidak komentatzen, eta ikusi gero Bartzelonaren arrobian, Alcorconen eta okerrezpanago, Eixen, orain, lehen mailara igo da, eta beste adibide argia, askotan, gorezko mailara, gorengo mailara iristeko, biderik zuzenena, arrobiak ez dira, lanean jarraitu ezkero, gora iritsi daiteke, Hamadak luze jokatu, ondo Haien Muñoz, goitik ere nagusi Euskal Selekzioa, hortxe da, Arestin Etatuako Unai Núñez, Espine Balean, Jon Gorrotxategi, 10 partida titular aurten Realarekin, Jauregizar, Atletikeko futbolariak, partida guztiak jokatu ditu. Haze bi jokalari, Gorrotxategi eta Jauregizar eta Gorrotxategi. Bikote hona iten dute. Álvaro Núñez, sakon jokatu pasea barru aldera bidalita. Hortxe Hugo Rincón, berez eskuin atzelaria da. Gaur Álvaro Núñez du, bizkarra zaintzen, Gironan utzitari da urtengo demoraldian. Ateko sakea, Palestinak. Amada atezaina, bere eskuinean Yasser Hamed, Leioako atzelariak luze jokatu du, Maleiarekin kosta egiten ari zaio Palestinari, baina Erne orain aukera bazuen, baina ondo Igor Zubeldia, Palestinako jokalaria min hartuta geratu da berdegunean izan da, baina oso bizkor, zuzen eta ondo, Realeko jokalaria, ez du faltarik adierazi hor, baloia gotzen ukitu du eta esan bezala jokalaria min hartuta Iñigo. Bai, zeit konbarro goita bat zenbakia lurrean, ikuste hor Igor Zubeldak ondo kendu diola baloia, baina bigarren saiakera horretan Igorrek eman egin diola, nahi gabe, kasu honetan, eta oraintxe bertan irten dira medikoak, jokalaria nola dagoen da jarraitzerik du. Bai, egin aipatu dut Álvaro Núñez, Bartzelonaren arrobian Amoribietan aritu zen, Eixera iritsi gero eta orain lehen mailan ari da. Antzen demoraldian partida guztiak jokatu zituen. Unai Elgezabalen kasu bera. Biak Estoniakoz lehen mailan eta gaur ere lehen aldiz Euskal Selekzioarekin. Iago Barrasate, Mikel Labaka. Aspaldi olako girori bizi gabe Euskal Selekzioaren lanea, horrelako partida da behar zuen giroa berpizteko. Nik usten dut selekzioak jokatzen duenean giro behar duela, ez? Iritsi zaite bat egite balima da selekzioakin, olakoak ikuste balima dira, zerbait lortzeko aukera gehiago egongo litzake, ez? Baina, bueno, ez da arreza izango, baina jarraitu behar, ez? Olako partida jokatu eta olako jendetza egin partida ikusi. Eta Inigo, Armailetan Euskal Herriko lehen mailako futbol talde guztietako jarraitzaile taldeak ordezkatuta dauden. Halaxe da, baina gaurkoan kolore bakarrarekin Euskal Selekzioarekin kolore berde horrekin, baita gorri eta txuria nola ez, eta denak gaurkoan alde batera bultza egiten egun handia delako. Batatek baloia buruz ukitu du Palestinako kapitainak, albotik aterako du Euskal Selekzioa. Eta Naxari ez du arazorik, Zeit konbarre jarraitzeko, hortxe doa korrika, berea da irtengo da berdekunera. Amaika jokalariak berreskuratuko ditu horren bestez, Palestinako selekzioak, Zubeldiak, pasea Zelaio dira, Gorrotxategirekin jokatu nahi Elgezabal golegileak ezkerrera, hortxe da Kike Barja,
Barruti kanpo aldera jodu haien Muñozek, baloiari eutxi, Jon Guridi haien Barrutik orain Gorrotxategi gukitu, Mikel Jauregizar etxean jokatzen ari da, Atletikeko Arrobitik astitako mutila, pozgarria da ikustea, Arrobitik ateatako jokalari hauek Jauregizar bezala ze bide egiten ari diren, Bai, nekakoan ikusi besterik ez dago, ez zama dauden, gazte dauden, igual aurreneko aldiz lehenengo baina jokatzen nahi dianak, ez? Eta hori garrantzitsua da. Eta minutu asko jokatzen. Defentsan ondo, Jagoa Arrasotelen taldea, Palestinak baloia berreskuratu. Handan, Egiptoko ligan ari da. Pase aurrera, Seiamek ezin eraman, orain bai, bederatzi zenbakiarekin, pase atzera aukera ona, eta gola eragotzi hasiera batean birritan, hortzak erakutsi ditu Palestina gortzi hautatzailea, txalo zaparra da hemen, dena txalotzen da, denak bat eginda daude, elkarren kontra baino gehiago, aipatu izan da azkenetan elkarrekin jokatzen, Palestina eta Euskal Selekzioa Gorrotxategi kolpe hartu dezu faltarik adierazi epaileak, eta hortik iritsi da Palestinaren arriskua. Ondo, keinu dotorea egingo hor, baloiarekin, Tamer Seiamek. Upera hona izan dute. Bai. Bi aldiz, gaina, bi aurtiketan, onak zian, atzelari egun du. Jokaldi arriskutsua, eta arriskuak aurrea jarraituko du Erne, baloia lehen zutoinera, ezin kontra esan atera, Euskal Selekzioa, Rami Hamada, Katarren ari da, bigarren mailan. Atezainak luze jokatu du, Igor Zubeldiak, baloia buruz ukitu, ondo jetxin irizpide honez Palestinak, baloia, Guartzu izan, Najaine, Guartzu berriro ere, Barrutik, Hamdan, Zelai erdian mailak honeko jokalaria, Jarub ere bai, baina gaur Jarub sei zenbakia aukian da, dotorea jokaldia beste behin. Tamer Seiamek beste hainbat taldekidek bezalaxe Katarko ligan jokatzen du, ana badirudi suspertzen ari dira, Palestina. Bai, gauza gehiago gusten ari da hor, aurreko jokaldi horrek suspertu indula pixka bat, eta logikoa da, ez? Orain arte jokatu den minutu hauetan bere zelai erdian sartuta egon dira, eta selekzioak horri izan du, ez? Boligetzun galtzen, eta kostatu zaio pixka bat lehenengo aukera hori sortzea. Eta inigo, hautatzailea ere piztu egin dago horretxe ikusten ari gara, Tufila lepoan duela. Bai, eta erozorain bakarrik, ian neuketa asinetik zutik ari da, jokalari aginduak ematen, hor lehen Zeit Konbarrek min hartu duenean, beste bi jokalari ere deitu ditu, gauzak hobetzeko dituzela esanez, eta badirudi zerbait eta mintzat asmatu duela. Haienek, pasertik ebar jari, etxaurikoak du baloia, Unai Elgezabal. Bere eskuinean Igor Zubeldia da, baina patxaraz jokatu nahi du Euskal Herriko selekzioa. Pasea sakon, Gorka Urutzeta, Goria Temidiote Donostiarari, Batatek atzera, Yasser Hamed, Amada, Yasser Hamedek, Al Garafa taldean jokatzen du Katarren, Anaia gaztearekin batera, Jamal. Anaia gaztea, eta Juanan. Yasser Hamedek, Jose Lu Real Madrideko aurrelari hori du taldekide, Rodrigo Moreno de bai, Valentzian aritu zen aspaldi, horrelako jokalariekin ari da Katarren. Bueno, maila honean jokatzen dain Katar modan dago, jokalari pila bakuten da, eta usten dut olako talde batean jokatzen bali madu, maila dagoen zinela izango da, ez? Eta dut zaite ondo gorri zegoela, ez? 2019an jasotzen Palestinarekin jokatzeko gonbidapena onartu zuen aitaan jaioa, baita aita medikua, ama Mirandan jaioa,
Leioan hasi ziren eta Lezaman hasita, gero bigarren den mailako hainbat taldetan, eta Palestinako selekzioan jokatzen hasi zenean, hemenka ibili da arabiar taldeetan, orduan Katarren. Unai Egezabal, Zubeldia, Unai Núñez, eta barruan Gorrotxategi, bere alboan Mikel Jauregizar, Bermeoko erdilaria, Gorrotxategi, Hugo Unai Barkatu Núñez, Zubeldia, Elgezabal, partiaren kontrola Euskalduna dute, Agaiaren atzetik Palestina, orain kontraesan atera nahi du, eta zelai erdian falta, hemen ez daude barkatzeko, lehia estua da. Bai. Hore lurrean dagoena esango dutanak nerekin hartu dute gaur, oso. Jope guztia berarentzako dira. Festa armaietan eta lehia berdegunean. Iago bare zutitu da, ez daude zertarako barkatzeko, Io. Ez, zutitu da ikusi du, Palestinak aurrera pauso hori eman duela, Euskal Selekzioak agian partidaren kontrol hori galdu duela, eta berriz ere gauzak bere onera itzul daitezen, eman ditu bere aginduak, eta dagoeneko berriro ere aurkian desarrik. Hamdanek baloia lekutara bidali du, Euskal Selekzioaren kontrasoa saiheste aldera, eta joko atzetik hasi beharko du Iago Barrasateren taldea. Jauregizar, baloia Ibor Zubeldiari eman dio, Iridi, zelai erdian Gorrotxategi Euskal Lanetan Mikel Jauregizar ondoan duela, Berri Gorrotxategi osondo, totaldia auspotu, Unai Núñezek luzatu, jaurtik eta arrisku bizia gelditu bikaina egin du, jama batezainak, Ike Barjak egin du alegina, Euskal Selekzioak onan oso ondo ari da. Bai, gauza ondo egiten ari da, oain ere jokaldi ona egin dute, aukera ona ere bai, pasean, uste dut jokalari asko zaudela ate aurrean, eta egin duena da atzean ipini, beti asaltzen delako atzetik etortzen den jokalari bat, eta kasu honetan Kike Barja izan da, haien ehortzegoen, gertu bukatzeko, baina nik uste dut selekzioa maila on bat erakusten ari dela, ez? Palestinari asko gustatuko zaio markagailu ni ustea ere. Palestina Euskal Herrian da, datorren astean, Bartzelonan, Montjuiken jokatuko du Kataluniaren aurka, eta hilaren 25ean, Libiaren kontrako, Arabiako kopako saikatze fase horretan partida garrantzitsua du, baina luzera begira, baute egitasmo interesgarri bat, lehen aipatu dizugu, lotura berezia dagoela Hego Amerika eta Palestinaren artean, Palestinarren diasporarik handiena, Arabiar herrialdetatik kanpo, Txilen baita, han lehen mailan, Club Deportivo Palestino, talde ospetsua jokatzen du, Palestinaren komunitateak, 20. mendearen hasieran sortutako kluba, liga birritan irabazitakoa, eta arrazoi geopolitikoen ondorioz, arazo historikoen ondorioz, proiektu bat lantzen ari dira, Palestinako selekzio gazteak, nagusiak ere, formakuntza bidea Txilen egiteko, ahal duten bakoitzean, Club Deportivo Palestino, taldearen laguntzarekin. Xari Zamamez guzti orain olatuaren egiten ikusgarria honetan, bete-beteta bai daude armailak, eta Euskal Selekzio hori bultzak ari dira. Giro koloretsua, oso partida berezia da, Juana. Azkenean, lehenkoan eta lehen endika guarrotxena, atletikeko jokari izan zena agurtzera etorri da, hor bildu zaigu, eta aurrekoan irratian entzun nuen, barruan kontrasen handia zuela.
Euskalduna, Euskal Herritarra, Euskal Selekzioaren alde, baina Palestina horrean egonda hori guztia kudeatzea ez da erresa. Hori pasatzen ari da gaur, ez? Nik uste zelaian nagusitasun handia erakusten du Euskal Selekzioak, baina iruditzen zait gehiena gozatzen nahi dianak jokalari baino gehiago saletu ari dela, ez? Hemen Samamesera etorri den jendea, ez? Nik uste dut hori gozatzen nahi da selekzioakin, gozatzen da partidoakin, gaur badaki egun berezioa dela darantzako, eta aurrera paso bat ematen nahi da. Euskal Selekzio erasoan, Nalguinez, Igorrinkon, erdiratzen alegindu da, Gironan utzikari den futbolaria, Palestinak baloia berreskuratu eta erasoan atera nahi du, ondo, jokoa ezkerrera zabalduz, orain arteko jokalarik azpimarrari nahi edizue, Palestinak Amel Sigan, Katarren ari den futbolaria, maila tekniko nadu. Bai, garbi erakutsi du, ez? Horrek hemen Katarren ez hemen jokatzeko aukera badola. Erosintatetan lehenengo mailan, ez? Teknikoki jokalari on badela erakusten du, ezkerrona doka. Nitu zait, talde horretan nabarmentzen da bera dela jokalari duen. Berriro ere, Sarmaneseko armaia, saltoka, Aitor Fernandezek baloia ukabi ezukitu, Arrasatearra gaur titular, Uruguairen aurkare jokatu zuen, baina bigarren zatian, Julen Agirre Zabala izan zen orduko hartan titular, Valentziako batezein ez da etorri deialdi honetara, Unai Marrero da, Realeko batezaina gaur ordezkoa. Baloiarekin Jon Guridi, eraso ezkeraldean haien minutzek erdiratu, Yasser Hamedek baloia atera, Handanek gero, atzean sartu orain, Euskal Selekzioak, Palestina. Patxadaz eta irizpide honez jokatzen ari da, Iago Barrasateren taldea. Iago aurten Mallorcan estu xamar, baina usten ari zaio, Estu xamar, arazo handiekin, aldakeledan, usten daite, hori dala gauza ditxarrena, ez? Zelaikoa ondo menperatzen du, baina barrukoan arazo handiak izan dituzte, eta hori konpondu behar, hori konpontze balin badu, irutzet Mallorca hortikan normalean aterako dela, ez? Baina arazoekin. Inogozuk, Osasunaren garaian jarraitu ez zenuen, entrantzaile paregabea da. Zalantzari gabe, eta gaurkoan ere lehen aipatu bezala esan dugu sekulako gogoa zuela, Mallorcan duen egoera ikusita, batek baino gehiago seguru gaurkoan uko egingo zion hemen egoteari, baina Jagoba ezagututa, nik uste argi izan duela hasieratik hemen egon nahi izan duela, zaila egin zaio, egoera ez delako erraza Mallorcan, baina hor ere konpromisu itzela erakusten du Euskal Selekzioarekin. Jagobak doain berezia, komunikazio aldetik eta batez ere liskarrak kudeatzeko. Mallorcan denboraldi hasieran gertatu zitzaiona, jokalari bat alde batera utzita, disiplina faltagatik, emaitzak ez ziren onak, jokalari garrantzitsua izan da, nola kudeatu den hori, nola eramaten duen. Bai, usten dut bakoitzak erakutsi behar duela, ez? Menperatzen du hori dana, egutzete Jagoak hori ondo menperatu duela, eta gauzak ondo egin dituela, ez? Jakinda, askotan, bera izaten dela, entrenatzaile bat izaten dela danan erruduna, ez? Eta kasu honetan, egutu zait, Jagoak hori irabazi duela Mallorcan, ez? Jon Guridiren alegina, eta Iñigo kantuan da San Mamés. Txori abesten ari da San Mamés guztia eta entzuna. Festa, Mikel Laboa beti presente, eta Juanan, txori, esan daiteke Euskal Futbol talden ere serkia bilakatua dela dagoen. Bilakatu da, nik uste hori dala, ez? Oso polita da, oso ondo dago,
denak abesten dute, eta irutzeit leku guztietak abesten dela hori. Eta kantaren mezua egokia gaurko testimururako. Jaser Hamedek baloia atzera, Hamada. Okoa eskuini galera zabaldu du. Batat, kapitaina. Pase aurrera, Batat berriro ere. Hamdan. Egiptoko ligan ari den jokalaria, ondo zabaldu jokoa. Guardi, sekuentzia luzeago lantzen ari da. Palestina orain. Nasari bengala bat jaurti dut berdegunera, epaiak oraintxe bertan neurketa gelditzeko eskatu du. Bada euskal sekzioko kide bat. Bengala horiek zelaitik kentzera. Eta horrelako irudiek ere azkenean zapuzten dute horrelako partidu bat. Festa giroan jokatzen ari da. Bengala bat edo beste sartzea lortu dute. Jokoa eten da. Une batez eta berriro ekingo dioten norgehiagokari euskal selekzioak eta Palestina. Baloia lurrera. Hamdanen hanketan da. Atzera. Mahaine. Jaser Hamed. Eskinean Batat. Kapitainak zuzen luze jokatu du. Kunbarren ganazikoan baloia. Hortxe bidea itxi dio. Haienek. Ike Barja. Eta baloia Palestinako selekzioarentzat izango. Hor berotzearik eta egiten hainbat jokalari ikusten ari gara. Alaxe da Nasari bigarren zatiari begira, Jago Barrastek hainbat jokalari jarri ditu berotzelanak egiten, Marrero ikusi dezakegu, Inigo Ruiz de Galarreta, Errando, Pablo Ibáñez, Nico Serrano eta Ander Guevara. Hortik etorri zen arazoa, Marcelo Bielsarekin. Bai. Bere ustez aldaketa gehiago egin zituelako Jagobak eta Sestra izan zuten bigarren zatiaren hasiera. Baloia euskal selekzioarentzat, ondo utzi dio ezkerrean horretan. Haien Muñozek. Kantuan jarraitzen du Samamesek. Ke artean. Eta beste aldean ere, ni nagoen tokitik zertu baitu urrun, baina Palestinako jokalariak ere erotze ariketa egitera iten dira. Minutuak ere proportzioan banatu beharko ditu hautatzaileak datorren aste hasieran Bartzelona izango baitira Kataluniari bisita egiten eta ondoren egun gutxira Arabiar Kopako sailkatze fase horretan Libiaren aurka jokatuko dute. Eskuini galean Hugo Rincon du baloia. Guridi, Rincon, bere atzean Unai Núñez, ezamatik urtendako bi jokalari. Zubeldia. Egalean Zabarik, Jon Guridi. Pase barrura berriro ere. Ondo atera da aurrera euskal selekzioa eraso eskuinaldean. Hugo Rincon, ez du erdiratu. Baloia Unai Núñez eman dio, Gorrotxategi. Eibartarrak pase azkerera. Barruan Jon Guridi. Bai, erdirak eta Hugo Rinconek arriskutsua eta errematea. Aukerako zen, baina goia kanpora, alegina, Gorka Guruzetak egin du. Aukera honen zokan, erdirak eta oso hona izan da, nahiko pazientzia izaten dute, leku honak aurkitu arte eta erdirak eta oso hona da. Errematen falde zentzaio pixka bat indar gehiagokin jutera. Pero hemen ikusten dure jokalari batzuek, batez ere guri ikusi jokaldi honetan bi hiru aldiz jokatzen, ondo torriko zaion partido bat izango da, alabezen kostatzen ari zaio aspaldi honetan, azkeneko partiduetan amaikako horretan sartzea, eta iruditu zait kolako partida ondo torriko zizkiola, ez minutuak hartu, jokatu, ritmoa hartu batez ere, hor gaina ondo agastuta dago, eta Palestina erasoan, pase hona zen. Bidea ondo itxi du Unai Núñezek.
Eta nik uste dut azpimarratzeko dela, ez horiek Jon Uridiren jarrera, baita ere, esaterako Aitor Fernandezenak, Ike Barjarena, haien Muñozena beraarena, ligan ez dituztelako hainbeste minutu eta gaurkoan erakusten ari diren maila, handia delako. Meritua eurena eta entrenatzailearena ere. Egun bat elkarrekin egon, eta beti esaten genuen, Nikole Txarri eta Amorroturen garaian, Iribar eta Esposito ere aukian zirenean, Euskal Selekzioak behin bat eginda eta eskola berekoa dira danak izateko era bat. Euskal Herriko entrenatzaileekin ikusten da ere mundu zabalean arrakasta izaten ari gena horiek. Euskal futbolak badaka zibilu bat, badauka marka bat. Bai, badauka, hori garbi ikusten da ez, begirat besterik ez dago ez. Jokalari asko bere ibili dago, futbolean jokalari bezala usten dutenean entrenatzaile bezala hasten dira eta begira nindu den entrenatzaile pila bat ez, premierren, leku guztietan, kartarre juntzen baita ere, gero ezagunak oie dira, baina ez ezagunak badaude, gutxiak ezagut egitunak beste talde batzuetan, egitu zait badagoela, ez dakiz zergatik, baina badago zerbait berezia ez, futbolakin lotuta. Berriro ere, gurutze eta azaldu da, demora gutxi handi aukera hon izan ditu Atletikeko aurrelariak. Bigarren agertu, Euskal Selekzioak. Abestinare tarteka erasoan azaltzen da. Eta jokalari bat minatuta, hortxe goletan. Bai. Rafaele, atzelaria da. Festak ez dutenik, Amanesiko armailetan. 20 hilabete geroago, katedralean da berriro ere Euskal Selekzioa. 2024ko martxoan, Uruguairen aurka, banna egin zuten hemen. Gaur Palestina bisitari egun berezia, zirraragarria, gogoangarria, futbolarentzat eta herrien arteko harremanarentzat ere bai. Aldarrikapen eguna, Euskal Selekzioaren ofizialtasuna, Palestinako herriaren izana, genozidioari stop horixe zen, partida hasi baino lehen, zabaldu duten mezua. Eta horien bitartean, bai Jago Barrosake eta Palestinako entrenatzailea ere, jokalari egin dut mantendu nahi Elgezabal eta Igor Zubeldia gerturatu dira berriatukoarena, eta prest dira, berez ere baloia jokantertzen. Eta meritua ere, zerrendak osatzerako orduan, gaur egun, zenbat partida jokatzen diren, nazioartekoak, aditxinantzazkoak, Liga, Europa, 1983ko lehen aipatugun Boliviaren aurkako partida hortan deialdia ikusi zu kapitain eta tartean gero Estatu Batuetako mundialean izan ziren hainbat jokalari izan ziren berdegunean. Tartean ere Ernesto Valverde zen Atletikeko egungo entrenatzailea, Julio Salinas, Aitor Begiristain, Jose Mari Bakero, Julen Guerrero. Garai hartatik asko aldatu da. Asko aldatu da bat ez ere partido pila bai jokatzen dira dagoen. Eta partido pila horrekin atxeen behar dute baita ere jokalari batzuek, ez? Hau, kasu honetan, selekzioak, beste selekzioak jokatzen dutenean aukera ematen du bako partido bat antolatzeko, ez? Eta bestela oso komplikatu, Oso gogoan dugu Xabier Azkarortaren agindetara Bolivia mundialera joan aurretik, Donostian izan zen anuetan, partida bikaina iruta bat, irabazi zenuten egun hartan, eta gerora ospe handia lortu zuen iparraldeko Vicente Lizara zurean izan zen, zuekin. Frantziako selekzioan gailendu zen, tamalez gaur iparraldeko jokalarik ez dago, hemen, baina etorriko dira denborarekin. Guridi, eraso onda Euskal Selekzioa, bigarrenaren bila. Ondo haien, Batatek baloiak erdu dio, baina falta egin diote Etxauniko atzelariari. Haien ere gutxiago jokatzen aurten, bai, Sergio Gomezek aurre hartu dio, baina realean egaleko atzelaria izateaz da erraza, Javi Lopezen bilakaera ikusita, beak aitortu zuen, Alavesen bestera batera jokatzen ohituta zegoela, egaleko atzelari beste funtzio bazutela, bai, hori ikusten da jokaren konplexutasuna.
Bai, garbi dagoena da hor goian dagoen talde baten o Europan jokatzen dian talde batekin jokatzen bali mazu pixka bat aldatu egiten dira lago danak, ez? Oain Oviedon dago, Oviedon azkeneko partiduetan 11 horretan jokatzen ari da eta aberka segundo jotu zizkien, ez? Benetan ez da erreza izaten, ez? Kornerra aldu Euskal Selekzioak, Ike Barjak egin sakea. Kornerretik iritsi da partidako gol bakarra. Erne eta bigarren ez da gutxigatik. Iritsi, hortxe akezuloan azaldu da. Hugo Rincón eta berriro ere protagonista gola egin jokalaria. Nahi Elgezabal. Levanten ari den futbolaria. Erdirak eta honak, Ike Barjak hori badoka baloi geldian oso erdirak eta honak ateratzen dut. Kalidad edukike pena izan zuen lesio larri ura, belaunean, bere bilakaera eten egin zuen, aurten titular behin baino ez da izan, eta gainera azken jardunaldian Sevillaren aurka Sánchez Pizjuanen. Hortxe, Iago Barrasate. Ez da lehen aldiak Ike Barjak horrelako lesio bat izaten duela, Iagoa Osasunako entrenatzailea zenean ere, lehen maila iritsi berritan, zer espaldimanago lehen mailako lehen denboraldian ere, Paiu gurutzatu utzi zuen, belauneko Paiu gurutzatu utzi zuen, beraz, meritu ikaragarria jokalariarena. Badaude olako kasuak, behin, birritan eta irutan, Ruide Galareta ere gaur deialdian da, horrelako trantzea pasatakoa, eta itzuli egiten dira, ez dute amore ematen. Eraso ezker aldean, haien, beste behin, errekortea etxaurikoak, ondoko marra zapaldu nahi du, bidea itxio, Palestinako jokalariak, Alkak, Gorrotxategi, markatu, Jaulegizar, Oko eskuin aldera, Hugo Rincón, oso trebe, Gironako futbolaria atletik ekitzikari da Katalunian, lurera eta penaltia. Euskal Selekzioaren aldeko penaltia dira zidu. Yolander González epaileak, hortxe buruz buruko lehia, Guajurekin, gorputza oso ondo, ipini du, Hugo Rinconek, lurrera eta lehen zatiaren ondarrean penalti alde izango du Euskal Selekzioak. Horren ikusten dut atzelariak egin behartuena da, area barruan sartzen izenean, barruan ikusi duenean utzi alde batera egin da laguntza eskatu, bestera usari zegoen. Ondo indio, buruz buruko ondo antolatu du eta utzei penalti hartia dela. Gorka gurutze eta jautik eta egiteko prest, atepean, Rami Hamada. Iskin egin dio Palestinako atezainari, eta hortxe, bigarrena, golegilea, Atletikeko aurrelaria, Gorka gurutzeta. Merezitako saria, merezitako errenta bigarren zatiari ekiteko. Nik ustean dute nagusitasun handia erakusten ari dela Euskal Selekzioa, iruditzen zait alde hortatik dugu aldetik da, ikusten da talde hobea dela, ez eta gutxitan alkarrekin jokatu, baina iruditzen zait talde hobe dela. Egia zan Palestinako selekzioak izan ditu pare bat aukera, baina bagoia Euskal Selekzioa gokanean benetan asko zorbitzen du bere atzeko lehorro horretan, iruditzen zait bite utzekoa ondo dola, merezita dagoela, eta Euskal Selekzioak argi erakusten du hobea dela. 5. minutuan bat eta utzekoa Unai Elgezabalek, lehen zatiaren ondarrean itxi da bigarrena, Gorka gurutzetak egin du, gurutzetari ere ondo etorriko zaio gola. Hemen holako aukera daukazunean aprobetxatu egin behar da, eta pixka bat erakutzi, zertarako gai den, eta kasu honetan gurutzetari ere ondo etorriko zaio beste batzu duzela, Uruguayen aurka, Álvaro Dialok egin zuen, Euskal Selekzioaren gola Atletikek fitxatu berritan, eta bitxia da. Orain utzita ari da Álvaro Dialok, Yasser Hameden taldean, Algarrafan, Katarren. Falta eta baloia jokon ipini gondo etxeko taldeak. Elgezabal eta Zubeldiaren artean da. Pase aurrera,
ezin baloia harrapatu Jauregi Zarrek, Natatek aurrera, Lerroak ondo uztartuta ditu Iago Barrasate, baloia azkar berreskuratzen, Guridi leian, baloia Palestinak eraman, atezainak luze jodu Rami Hamadak, zerura, Unai Egezabalek patxada izpidea ere bai jokoari, Guridi, denokituan, Errotxategik baloia Jauregi Zarri eman dio, eta hortxe da, Bermeoko erdilari bikaina. Horren bestez, epaileak, Joander Gonzálezek, Kristua jo Samamesen, 2 eta huts, Esta Armaietan, Leia Berdegunean, aipatu dugu Juanan, merezitako errenta. Bai, merezitako errenta, ez, garbi erakusten du Euskal Selekzioak beste maila bat daukala, ez, Palestinakoak selekzioak ikusten dut arazo handia dauzkatela baloia jokatzerako orduan, Euskal Selekzioa partidun bat egiten nahi delako. Izan ditu, bere aukerak, batez ere 2 urtik segidan izan ditu hotzelariak atera dituztenak, baina Euskal Selekzioak beste maila bat dauka. Bita huts, bigarren zatian itzuliko gara Samamesetik, golegileak Egezabal eta Guruzeta. Les maisons brûlées. Les cadavres morts. Les Séléka sont tués les personnes. Et ça aussi c'est des grenades. Et là-bas il y a 2 hommes.